izango gara, zoriontsu, edozein herriko jaixetan. Euskeraren egunak urteroko zindu, batzuk behian besteak goian da berdingu, txikiteoak gaitu, pixka bat arindu, orain behar ditugu, zabelak berdindu. Platera garbituta, muturrak zikindu. Platera garbituta, muturrak zikindu. Bakizuen bezala,
urtero ez, baina ja urtero saiatzen egiten gazte asamblea eta Alamedatik Abanera bertso eskolak elkarlanean saio bat. Eta besterik gabe, egingo dugu, bertsolea ez dut dituzue, hori bai, atzo Patxi Zaizen kontzertu neuntzanak jakingo du, etzanak honez. Atzo historian lehenengo aldiz, oso oker espalimana gointzat erretzeat debekauta egontzan lokal hontan. Bigarrena. Oker espano esan dira, oker nitxon, barkatu. Eta hori ba, besterik gabe, eta nahi ikuste zuen bezala gaur. Danari dura ez, baina, ez, zatek, inor ez dala hiltzen ez, oroimena galtzen ez da mitartian da... Eta, umenaldi xume bat inen itxon jun berriz egun Fidel Castroi. Eta horrela digamos, Santa Clara dan, oendala hilabete tardi, Kubako Santa Clara irina erosin un purotxo hau erretzia erabakien, eta besterik gabe. Hasiko da bertzetan, herriko hiru bertsolarirekin, Iban Altuna, Dani Urano, eta Aguirre Gonaga. Saio egin hasi aurretika, bagoitzan agurra egin dut zuz. Eurre, aurra! Eurre! Beti bezala hasi aurretik, denoi gabon deizuela, bada garaia gaurko saio hau, ez deguta azten dela, jakintza zuten aspaldi hontan, jardun gabe nagoela, behar bezala saiauko gera, ta ondo pasa ezazutela, behar bezala saiako gera, ta ondo pasa ezazutela. Afaldu degu ta behar degu, orain berso ez egitu, guri entzuten gaur zenbat jende, pentsa garela harritu. Bifoko eder jarri dituzte, begientzako delitu. Euskitako antijuak sobran hortik, Euskitako antijuak sobran hortik, inorrek netzat balditu. Zuen aurrean, jaun andereok, ez gara ikusten askotan, baina alaren euskaran alde, bildu gera gaurko hontan. Esan behar da, ez nagoela, maila honen ez bertxotan, baina etorri naiz zuek eta ni, divertitzeko asmotan, divertitzeko asmotan. Lanak hasiko gara. Eta besterik gabe, Danel da Iban, altzaunea. Zu Danel, haman urte betetzea dela eta opari bat erosi asmoz dena gerturatu zean mutiko eskor bat, hor bat. Eta hor joan zea, Iban dendariana eta mostra horien utzi izkezu, txampon txiki pila bat. Xetimo bat. Juntzea Iban dendariana eta horla xegote duzu, zer osi dezaket honekin. Iban hasita, iruna bertzeko horrez.
Gaurkoan ona etorri zera, ideia askorik gabe, ta generoa eaman nahi dezu, merkeantzean debalde. Nik olakoei esaten diet, etorri orduko aide, debalde gutxi daukagu hemen, ze uste dezuzuk ere, ze uste dezuzuk ere. Txampon batzuek ditut nik onan, zure dendara ekarri, sartu orduko bidaltzen nauzu, eta ipini naiz larri. Zuk presioak garesti xamar, dauzkazu ikera garri, gauza merkeak dituzu hemen, naiz eta garesti jarri, naiz eta garesti jarri. Baina beti ere zeoz egoten da, olakotako gordea, kasi aizu zure lekuan, ez hartu eta hobea. Zen disgustua emango jozu, haundila bazun doblea. Tori emendet bere kotxean jartzeko ambientadorea, jartzeko ambientadorea. Dendan ez dezu ambientadore, kutre bat baino gehiago, hautxinatarren denda ote da, galde egiten det klaro. Opari hori ez dut hartuko, zuetzabiltza oparo, gure amatxo lehene hortikan, naiku osatuta dago, naiku osatuta dago. Diru premian aurkitzen zera, nahikoa ez dut alarri, naiz ez dezun sarri pasatu, nahiko gozeta egarri. Baina ziaro alperra zera, badakigu horren berri, behin lanean hasitakoan, nahi badezu etorri, nahi badezu etorri. Edukazioaz zuk ez dezu, lagun askorik ikasi, modu horretan klienteana, ezin baidezu iritsi. Bezarkada bat emango diot, musua ta nere grasi, hori ainako erregalorik
hemen ezin da erosi, hemen ezin da erosi. Iban da libe altzat berriz, mesez. Zea, katxi patxaran. Zuek iban da libe, koarriako bi lagun zeatea. Espaldian zaztela elkarrekin egon da, bueno, karaokea juti erabaki dezu eta hortza biltzazte ze kantak kantatu asmoz, erabaki nahian. Eta Libek sorotan belen haman besoetan eskatu du. Ibanek bizbalen Ave Maria. Hainbat urtetan lagun gera den, gera sarritan elkartzen, plazarik plaza, kanturik kantu, bazter guztiak nazkatzen. Ta gaurko hontan etorri gera, hasi zerbait konpartitzen, baina zurerik ez zait gustatu, ta sileike kanbiatzen. Zen aspermenak nerue barrua ez du sekula betetzen, ez du sekula betetzen. Nola aspaldin hartu nizun ni espainolito tankera, etorri zera eta azkar jo modernoaren aldera. Kontraesanak daude kantuan, ta esango dizut zeban, esplikatzeitu zure sekula, izango jan gertaera. Ave Maria kantatzen dezu, baina tuyo nunca será, baina tuyo nunca será. Itzarioa oso ona zan, asterako lehendabizi, baina hortikan enaiz gerako, eta banoa iesi. Neri erdera gustatutzen zait, naiz enaizen aitzen bizi, aztartu ditut lengua hortan nahiko ote eta sasi, naiz gustatu espainolanei, oraindik ez dut ikasi, oraindik ez dut ikasi. Ba hortarako jarri behar dezu, bastante look ezberdina, igual terna
dezu, hilean pixkat gomina. Hilean pixkat gomina. Oraingo hontan utzian nauzu, harrituta eta etxita, moralki ere nere barrua, ustu da dago jetxita. Erropa denda buelta eingo dut, astean pare bat bisita, bertara ere joango naiz ni, peluka bat erosita. Baina jakizu kantatuko dut, beti botinak jantzita, beti botinak jantzita. Reunite. Bai botinak behar dituzu, ezin da eta bestela, igual peliuka askoz hobeto, rizodun bisbal bezala, baina Ave Maria utzi ezazu, buelta ukupelara pela, naiztazuk esan zure barruan, espainolen bat badela, zure sudurrak erakusten du, zu euskalduna zarela, zu euskalduna zarela. Altza kanen da libe berriz ere. Piskat, gai zaldatu. Zue biok abokatu ez. Zue biok abokatu ezate eta lan egiten dezuen bufetian gizonezko bat sartu da. Abokatu buleko. Erasotu dugun emakumeak salaketa bat jarri diola eta defendatzeko eskatuz. Zu, danen, baiet izan dezu, defendatu beharra dagoela. Libe ezetz. Horretu alderantziz, libe baiet izan dut eta danen. Hori da, berriz ere irakoriko bat, txapelketa mazela. Abokatua zeate, lan egite dezuen bufetian gizonezko bat sartu da, erasotu duen emakumeak jarretako salaketan, defendituko ote dezuen eskatuz. Gero, libe baiezkoan dago eta danerek izaten du ezetz. Zingala defendatu. Berriz esan! Berriro! Ez da ulertu!
Salaketa bat jarri duela, ta dator gure abaro. Hau ere nunbait ibilia da bere gizonan esklabon. Nik ja ez dakit zenbagarrena, den kasu hau eta klaro. Horrelakoak defenditzeaz, potroetaraino nago. Horrelakoak defenditzeaz, potroetaraino nago. Baina alare defendiu behar, bestela berriz ingo uten, eta nik gogor baietz defendiu, eta ez da diru truken. Zure azalean egongo banintz, nik ere egingo nuken. Emakume bat jotzean neire, erasotzen bai didate. Abokatuen bulegoa da, hainbeste nesken arkupen. Jada lehenengo aldia eta ez dut hartzenik ez usten. Neskak defenditzeko prontozu, ala ulertu dut uste. Gizonezko bat balitz berdina, egingo ote zenduke. Gizonezko bat balitz berdina, egingo ote zenuke. Da ongi euskera, unikan danon beti. Izela, batzu gantatzen dugu. Eta Laura, Iñaki. Nahastu egin naiz posizioan, barkatu danen lagunan, baina alere beltz ikusten dut datorren etorkizunan. Berdin du kolpeak noiz nondik datozen, nondik den beltza eguna. Mutil o neska, neska o mutil, ez alda berdintasuna. Txalo, joder, Iñaki. Tabla de María. Berdintasuna aplikatzen den, ez nago oso seguru. Naiz eta denen buruetan guk izaten degun helburu. Burruka gorra degu aurretik, eskuz esku buruz buru. Izerdi asko botata baino, guztio lortuko dugu. Izerdi asko botata baina, guztio lortuko dugu.
Lortuko dugu esan bezala, atera ezkero kalera, manifestatu guztien aurkan, berdin hitzez berdin greba. Baina pixka bat nasten ari naiz, ta despegatze aldera. Bufeta utzita joan gaitezen, hoteleko bufetera. Bueno, bain, diauei atxeden pixkat utzita jarraitu esaten. Jarriko dugu ibanei bakarriko lan bat, bakarriko lan bat jarriko dugu ibanei, zailo gustatzen. Dio pixkat. Nik ere baska. Puro moduko. Bueno, Iban, eta ekikin bezala urte potentia izan dugu betean, urten kaliak jendez bedete ondia eta turismoak indarra ondia hartu du. Azteburu bat jende gutxi ginetean. Bueno, boom turistiko honen alde hon bat eta alde txar bat botatzeko, bueno, bi bertzo edo bagik, ze behinuta zen eurritan indarrekena. Ere esku. Galtuna! Eso va. Duna, egurre. Bota egurre. Alde txarrikan bada esplikatutzeko, naiz irabaziak egon guizorratzeko. Udaran jendez bete dena berpizteko, informazioa ere ongia azaltzeko, etxe aurrean lekuik ez da parkatzeko. Etxe aurrean ez da lekuik parkatzeko. Ya fue todo listo, ya. Baina alderdi txarrak baditu honenak, bertan juntatzen dira herriko okerrenak, sarri parrezka eta kontatu azpenak, baina esan ditzagun alderdian urrenak, diruz betetzen dira herriko tabernak. Diruz betetzen dira herriko tabernak. Bueno, eta lehengo beste kontrapuntu bat jartzeko, altza berriz danela bibe. Bueno, joder, pista galtzen ezin dugu. Pura mareatzea así. Zue biok afari erromantikoa egin dezu elkarrekin. Zue biok afari erromantikoa egin dezu elkarrekin. Eta guain bakoitza bere etxera doa.
bere bikotekidean gana. Kandela piztu za. Berba, berba. Kandela piztu za. Te vas a parar con un candela. Estaba vivo, boludo. Afaldu dugu diru pila bat lagatan, bien artean egon da filin apartan. Afaria bukatu ta etxera hanka, afaiai ezaltzaio postrerik falta. Postrea falta dela, esan dezu orño. Filina egon dela eta zenbat engaño. Aintzita txarrik ez dut eduki gauraino. Etxekoak indobeni zurekin baino. Horrelakorikan ez nuen ez espero, bista utxez ipini nauzu bero-bero. Orain lasaitzen ditut amaika enredo, berdin ez dezu esango probatu. Ba beste edo norbet zu baino hobean, zitanena egonda tratore goldean. Baseritarran sena barruan gordean, non utzi dezu hauntzen ordeñadore. Gogor zabiltza joño, hau da hau mejora. Zertara etorri da, hau nere ondora. Zapaian belar gainean gu biok moda, belarrauntza ematea, baino beizango da. Lasai Danel guztia ez da zure kulpan, baina izate pixkat behar dezu trukan. Igual aldatu behar zuk daukazun lukan, baina lasainik bost bat emango dizuta. Kostako da bilatzen ni baino hobea, naiz ospinez josita dezun umorea. Tratorean esan dezuta baizea,
Tratoreak ez nike badaukat goldea. Baina zitan postrean, imaginatzean, igual hobeto nago ni nire etxean. Imaginatuz gero beti berdinean, Heidin jarriko ninduzula Heidiren oean. Bueno, nahiko egin dugu eta Marko eta denak aitatu ditu. Eta guain, bueno, jolas txiki bat proposatu, hau ez da sekulain, jakiten ez bintzat. Hamendik, 8 bat urtea txapelketen azaltzen bada, entzat aztena testigo nik asmatu dugu, nik atetako dala. Irurai jarriko dugu lanean, eta emango dizkio bertso bukaera batzuk, lehen historikoak eta izan dago bertsuak eta kantauta daudenak. Eta jarrik modu hauek jarruten duen baini bazak bertzolaritza zer dakien, eta jarriko dituten bertso bukaerak, irurekola jarri eta zeinek asmatzen duen horrena, ez? Eta zeinena da asmatu behar izu, zeinen da. Ningo dugu ligatxo bat edo zelkapentxo bat ningo dugu gehien asmatzen duenakin, eta gehien asmatzen duenakin zer bat diketu horno, sari bat emango dugu. Bai, ni bota goiat eta bertzotan erantzun behar. Nik jatorrizko doinua ningo goiat, jatorrizko doinua ningo goiat, bertzolariak kantatu zuen doinu hartan, gero zunien erantzun. Bulo galde nik. Haupa kuba. Ni doinu gine korratu horretu horren gauza. Kubako doinua. Kubako doinua. Amigo, sono che devo Joder. Ida jainkoa! Ja, nazte. Mando baten gainean bestiala jaina. Ini sih udah mana dia. Naizta agi... Naizta agian diana ontan erdin ezeten emango, nere ustetan pertsona bat da eta ozendet esango. Ni bertso friki pixka bat naiztan, horregatik Danelek esateu tongo, nere ustetan bukaera hoi da amezketako Fernando. Ez dezu, no te... Ez te pasa palabra...
Ez du asmatu libek bersoa eta beretzat kaltian. Jon Anderrek nola kantatu dun ederki bere ustian. Harrapatu nahi gintuen denok, hau bete ez ustian. Jode libe oinik kantatu nun hemen aurreko urtian. Bertzu oso ingeniozu esan baina ez. Ya jode. Ez da erreza asmatzen eta horrela ezin erantzun. Jakintza zuelengo urtian olakorik enun entzun. Gainean badauzkat argi jarrita nere onenenak zentzun. Jon Ander aizu esan egila orinok kantatu altzun. Bai nastu inaiz bertxolarizka, ni nastu egin naiz neurriz, baina horixe ez da pasako, gaztetxe honetan berriz. Irakasleak nei oso arin egiten dit, nez sarri hitz. Domingo kanpainan bertsoa da, eta egilea bilin. Armatu du. Hemezortzigarren mendeko nire iritzia nintzat euskal poetarik onenak lindako bertzua dira, Bilintxe, Indalezio Bizkarrondo, Donostiarra eta hau jarri zizkion bertzu hauek mando baten gainean Domingo kanpaina etzikoa gutzirik utzikan mando horren gainea azpilan di joana mandu badek baina azpikoa ere badek gainekuan aina. Hori Bilintxe jarri zuen, hori bera asmatu du, bera apuntatu, punto bat, aio libe. Bigarrena, gaur egune etorrita, esan didate hau Paiturriaga, ia ez txapeldun gaurkoa. Esan didate hau Paiturriaga, ia ez txapeldun gaurkoa. Venga! Eurre! Ezaguna egin zait bersoan, eta diotsut benetan. Belodromoan izan zen hori, Iturriagan ahoetan. Txapelketa nagusia zen da, txapelketa baten bueltan, baino alperrik aldeuko jazu, hori izan zen zeurtetan, baino egila esan ez dakit, hori izan zen zein urtetan. Bueno, asmatu du, punto bat, Iturriak gabeztuzun hau bai, oker espana olaro eta mairugarren urtian zasko pertsasale jai dugu, Bai ez? No, eta maia hiru guan. Eta bertzuak honela dio, kontu hartu gara lameneko zelaian hasia, anoetan Reala zala jokatzen, Madrilen kontrata hola kantatu zuen Iturriak. Real! Guain egela zatze. Badakizue Reala eta
Madrila daude jokoan, ultrasurreko intxa batzukin, elkartu gara kanpoan. Ez dakizutea zer sorpresa, ekarri dudan kolkoan. Esan didate hau paiturriaga, iez txapeldu gaurkoan. Esan didate hau paiturriaga, iez txapeldu gaurkoan. Bueno, beste bat, hau gure mitiko xamarra, ez da gaur egun guare, bueno, gara eta bero ere urrun dau, txistua joditu zute, baina maite zaituzte oraindik. Oraingoan joko etnik puntua gor. Gizon hura ere haritutzen zan altzutik ta oso jator. Ta naiz ez jakin nere erantzuna oraingo ontan badator. Bere ustetan hoi izango da iparraldeko Salvador. Naiz ez jakin esan duen neharkizekin, bota horretik zena zan. Bai, sologarrena da, eta uste, hemengo danok ez, bin txununtza jaingo zuela. Eta hori 77ko finalian Luis Burukoaga zelkatu zalako, uste, okor espaldimani egin. Donostiak iztuen txistu sorta jaso zuen Salvadorrek, eta honela kantatu zuen. Anai arrebak, ez otoi pentsa, neure gustura nagonik. Poz gehiago izango nuke, albotik bia egonik. Zuek espazerate kontentu. Hor moztu dintzien, txisto sorta bat moztu zion. Eta ez dakit izemateko txisto sorta bat jarraitu zen bezperan. Zuek espazerate kontentu, errua ez daukat ez nik. Txistua joditu zute baina, maite zaituzte oraindik. Kontatu, bakoitzak puntu bana dakara, hauen behi izango da mikroaurrena gerturatzen dana eta, bueno, guztia, baina bigatzen dira, eta ez egon zai alkarrek zinik kantatu zino, balimak izue, horrela osatzen duna bertzo behitzen zen. Nahiago nu... Nahiago nuke edo zer baino, hemen bizirik balego, hemen bizirik balego. Berso hau entzun degu askotan, nik behintzat baita ugari. Hau ere txapelketan izan zen, bide hortan ari. Amurizaren bersoa degu, diot hemen dagonari. Berso horrekin jantzi baizuen, urte horretako sari. Xabier Amuriza kantatu, zion ta bere amari, zion ta bere amari. Bueno, ez dakit, bai, asmatu Xabier Amuriza kantatu txo, baina ez bere amari, aitai kantatu zitxo.
Eta, bai, ez dakit, punto bat hori bat eman saltza misinatzeko, Hori saltzan, 82 bigarren urtean, ez da garatuko guan, 82 bigarren urtean izan. Ez? Bertso adituak. Fede, esan du bezala, Pina Jorge esan du bezala, 82 bigarren urtean izan zan hori. Eta, bueno, Juan Bertso aita izana, kantatu behar, jarri bihotza bero. Bueno, ez dakit zu, baina bai, kantatu zion aitai, 3 bertso finalian, bakarkako baila hori izan zen, aita, eta botaz zituen 3 bertso, eta ikadaz zuen. Eta, bueno, hori, punto bat eman gaio dan lehi. Favorez, asmamos agurren agir, porque bestela, desempate aguetzakat bertso. A ver, asmatu du, asmatu du bai. Horren, Danielek bi, eta bestiak bana. Punto bat. No pasa nada. Eta, bueno, ezkeren jarri du orduan, espaldimo empateik bintzat. Zuen txaloak beretza dira, nere txapela ere bai. Zuen txaloak beretza dira, nere txapela ere Bertso honesen egilea da, nola ez Andoni Egañan, 2005 orko txapelan, hor ere jo zuen gainan, baina nei Aitor Urbieta gaizki begiran, ari zait hortik kanpaina, taperak daki bertsolaritzaz, ni eta Egañak aina. Enaiz harritzen Aitorre gaizki biltziaz, asmatu duzu Andoni Egañan azan, baina nahioko nuke lazkautxik 2005 urte arte bizik mantenduko balitza. Hau, Andoni Egañak botazun 83an, Aitor? Bai, 83ko bere aurrengo txapela Euskal Herriko erabezunean agur bezala. Botazun, zuek horrela ikusi eta neroni jartzen naiz alai, batazun honek beharko luke Euskaldungoaren doai. Ni lehengoa naiz buru gaineko, ustai edota ez ustai, inorretzegoen lasai, urduritasuna etxai, denak irristadaren zai. Goizean goizik, lazkao txiki, aipatu duten nola nahi, zuen txaloak beretza dira, nere txapela ere bai. Zuen txaloak beretza dira, nere txapela ere bai. Desempatia da. Bueno, gau gutxi gora bera kantatuko torre zaiko goa eta... Bai, jartzeko. Familia asko etxulotu. Ez. Ez azkalta. Apa, llego. Bina egin du, enun hau etzen aurrek usitan, bigarren bina egiten. Pentsatzen ez bertu gara bat.
Ta revista denetan Lizazon posterra. Zein dugu zen hori? Doinua ere ez diot... Doinua ere ez diot hartu, eta ipini naizkizu. Gaiak preparau gabe ekarri, frakasoa gure maizu. Horrela zaio ostean amak ez dizu emango muxu. Bota dezun bukaerarekin, ipini behar naizkezu. Nik eta libek ez dakiguta, Jonan zuke ez dakizu. Larai, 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 Jonan zuke ez dakizu. Gerokoan jarraitzen du, zepatia. Asmatu berdu zer gabestu du. Bertsoan bertan esan du, joen poster handia, beraz jo barkatu danez niretzako asaria. Lizaso! Hautzat emango jo, gehiago guztatze aldea. Eta bai, hau ez dakit noiz, baina Lizaso kantatu zuen, laro eta zik? Apaita, zimitatu letzak, Hau horrela kantatu zuen, hau eskin eta noski aritzei, uste beak ere utzi zilaztu bai. Egida jasotzen da munduan eskerra, ta txapela lortzea litzake ederra. Artaran initzake taldeko liderra, ta revista danetan Lizazon posterra. Bueno, hori, horran sari bat emango diogu esan bezala. Libei. Hau nire bada Euskal Herriko txapelduna, baina bigarren aldiz emango. Hirugarrengo txapela daukat, naiz eta hau ez nuen nahi. Ta orain nago ni bi hauekin, oso eroso eta lasai. Bertso friki... Naiz eta igual bertso frikian, naiz eta hauek ditut etxai. Zuen txaloak niretzat dira eta txapela ere bai. Zuen txaloak niretzat dira eta txapela ere bai. Ni ezpaina hoituta beste kantatzen segido eta horren tragotxo bat emango. Pulua. Bueno, saioa bukaera emate aldea, horren eta laurdo mutxi ditugun honetan, puntuen antzun batzu irure jarriko dizkio. Altuna! Felipe! Bai. Irurei puntuen antzun batzu. Daniel, Libe, Iban. Castro esan ezkero, zer dator burura.
Ni enaiz zabaldua gehiegi mundura, arrauna etortze zaita nago guztura. Gogoan dut azkena irabazizun ura. Haze agurrak Kuban komandanteari. Bera maite degula, horren da nabari. Merezi du dolua eta hainbat sari. Amerikarren gandik salbatu zunari. Baldezu asmorik Kubara joateko. Asko mejorau behar batekoz besteko, probatzeko gogorik ez daukat tarteko, are abiatuta bidean galtzeko. Ikusi altzenuen pilotan finala. Izan gendun partida oso mundiala. Apustua egin unta gero aibala. Galdu nuen baserri bella eta txala. Gazteak fuerte dabiltz bertxota pilotan. Altuna sartu berra adibide hortan. Nola bertxotan dagon beti goikokotan. Abizen aldatuta. Jarri dezaun lota. Altuna ez da beti izaten altuna. Jolander gautza hortan oso jakituna, ta edaten duenian zeharo iztuna. Alaizte bihurtuko da gaueko lizuna. Bueno, eta ja zaila ipukera emate aldea, baina bueno, ikusita 2012ko eta 2011ko esperientzia nik ez dut uste honekin bukatuko dugunik. Pero librean utziko dugu pixka, ja bekartzea honekin eskauta gamuzazten. Eta, bueno, ba hori, librean pixkat kopletan iteko aita semea doinuan, trikitile egin nota, aita semea eta berda daude, amalak ere bai. Vale.
utzi gaituzte orain koplatan ezin hobeto. Garaia iritsi zaiguta orain hemengo hauekin sartzeko. Saio kuxidaren, eskerrak gero izango gera, parranda on baten jabe. Gane laguna. Gane laguna ote dezu. Doinuekin gaurkoan daukagu egundoko aberia. Zumaiko torron zoro galperrik egin zun doinutegia. Doinu ez dut egiten, jakintasun osoz egan, librean baino hobeak bainaiz, nere ustetan libean. Aldamenean erretzen daude puru zigarro horrela. Errezarren joan behar dut erreko banu bezala. Eta gure aurrean berriz dago, Danel jo zure kuadrilla, nabaritzen da etorriala, kalefazioan bila. Doinui jakinez trikitixaren, gaizki dabil eta, enfin, hau dirigitzeko ekarri behar dugu ona Josa Agustin. Venga, Iba! Ugabe gaudela eta hau da zuen saria, kalitatea ez dugu baina olakoa gaketaria. Patxarana zerbitzen hor etzaigu geratzen plako. Botila utzaikuntza eta ere inoiz ez da aterako. Aita zenean kabelan daude, Nik ikusten dut Jon Ander joan da, ta oain bizileku abana, ta
orain nik ere nahiko nun ean, gaztetxeko patxarana. Patxaran ibiltze, patxaran nahi dezu eran eta esan beharra dizut nik. Hemengo patxaranak inezto, gero patxaran ibiltzei. Sentitzen ari naizela, doinu ez dakit esangoet igual, altunak indun bezala. Doinu faltarekin zabiltzeta, ez zaude bate ondradu, barkatu ezatea baino libe, txapeldunearra daukago. Txapelduna naiz, Daniel ezke jau, ta ez zaite izan kexu. Nik 3 txapel lauzkat etxean, eta zuk zer lortu ez. Burrukan hasi beharra dugu naiz eta garen lagunak, libe txapela zertarako du bate bururik Esan behar dut neritan ere, inbibi pixkat ditenik, bertsoa eta baserri zen sena, neri guztiak endu dik. Ez dakit zer esan tagoneko, naiz txapela duen berak, aurrera begira jarri eta kantatu dezagun behintzat. Aita semea Denak laguntzat hartu dituzuen, zapio galkarren etxai, humore txarra dezute pixka eta jarri aurpegi horiek Itziar laxaldek patxaranari, gaur ez dio egin uko, botila heltzen du baino zu lasai ez dut eta lapurtuko. Botila ondo heldu behar da, lasai itzi hartartekan. Igual lapurtuko dizu eta aurrean fede dago eta. Baina gauza bat ez dugu orain, errez hola bukatuko. Botella aixe ustuko dute izotzik eta jo urtuko. Eskubitara Iker Goikoetxea, eiztari onda garbia, haudaketaiko eizikan bate botatzeztun eiztaria.
egiten dezu, askotan didate galde, ba esango dut pertsoa afaria eman, gaztetxe baten debalde. Ganezuk ere lehen bota dezu, eundoko bertso zartata, jakin ezazu ez da iztaria hori ekologista. Gorriti ere ikusten dugu, pizarratu barra, nunbait euskera salbatu arte ez du moztuko bizarra. Bezala euskeran alde, debalde kantatzen dugu, Getariako arraun taldea daukagulako eredu. Daben laguna zer horri ere, zeure horretan mantendu, besten bizarra gutzi pakian eta zuriak zuzendu. Arraunlariak hortik handabiltz, eta guazen araño, oiek segako hobeak daude, arraunerako baino. Ez dakit zein den hemen dagona, ta ez izena duna hiru. Baina ez aldezu, gu hirurontzat patrikan nahikoa hiru. Nahikoa luzatzen meza, soinu jolei esan behar diegu joditzaten pare pieza. Gerekai egin behar dizkiot, orain hemen dikan bromak, atzo urteak bete zituen, ta kantatu zorionak. Jon Ander albotikan ari zait, neri zer esaten, puroa utzita sebaitzera, zu gurekin kantun hasten. Real Madriden bat bagenduen, berazan erdi izarra, ai asier hilarra mendilaun, noiz moztu berdek bizarra. Ako giza semeato, ipinita hemen mailan, Santa eskean harrapatzen deu beti siestako garaia. Aita semea
Jada nahikoa egin dugu gaur parreinak gozatzeko, ta pixkanaka bada garaia amaierara heltzeko. Jonbu kamararekin jotazu, eskerrak esan beharko, Laister fitxatuko digute hau, noskiete baterako. Zenbat humore eta zenbat parre, jo eta jo zenbat aldarte, eskerrik asko etortzeatik, ta hurrengo baterarte. Bueno, eskerrik asko dara etortzeagatik, genik luzatu gabe eta jendia horrela jarraitu esan urtetik urtea etortzen. Bertsolariai agur bana eskatuko dio, zuei aulkilak jasotzeko esaten da holako kasutan, baina jasotzeko ere ez dugu dekia zerretuko. Baina etxeaz gune, Ez, eta gero, Jon eta Leirekin, dene jode, txore, beti pertsona betetzen. Hoi egin utziko izugu, eta bueno, eskerrik asko etortzegatik, esatu jalo zaparra bat pertsolaiek, eta urren guztatzen, eskerrik asko. Asko gustatu zait gaztetxean, ikusi degun eskolan, lanean jardun duten guztiak, jarraitu zatela olan, amen elkartu den giro hau ez, dedin galduta inolan, naiz pitzauta deun oskola, badegu bere kontrola, badegu bere kontrola, guk ondo pasatzen baldin badeu, ezerrek ez du ajola, seguru nago ontzari ere asko gustatu zaiola. Asko gustatu zaiola. Gaurko honetan moldatu gera, ondo geure arabera, saioan zehar izan ditugu hainbat gora bera. Nere ustetan aritu gera elitekoen antzera, ta zuek lasai nahi badezute berriz bueltatuko gera.
izan da, eta nekatuta gaude, baina etxera ezin joan, agurrikan bota gabe, segizazue borrokan, denak euskal